Kaixo, Irune Ibarra naiz, eta ikastaro hau emango dizuet, orientazioa, diagnosia eta esku hartzea hezkuntzan deitzen da, eta hasi gaitezen. Ikastaro honen aurkezpentxo bat egingo dizuet orain, lehenengo sarrera ikusiko dugu, gero ikastaroaren deskribapena, ondoren ikasketa emaitzak zein izango diren ikusiko ditugu, gero egitaraua, kronograma, ikastaroaren helburua eta metodologiari buruz jardungo dugu, gero autoebaluazioa eta niri buruzko referentzia batzuk. Sarrerarekin hasteko, esan beharra dago ikastaro hau burutzeko ez dagoela aldez aurretiko baldintzarik. Irekia da eta interesa baduzu, hezkuntzan burutzen den orientazioarekiko, diagnosiarekiko eta edo esku hartzearekiko, hau da zure ikastaro. Egia esan, espazio zabala da, eskola, familia, komunitatean egiten den orientazioarena, diagnosiarena eta edo esku hartzearena. Eta espazio zabal hontan egiten diren jardueretako batzuk laburbiltzea izan da nire asmoa. Laburbiltze hori egiteko sortu da argitalpena. Ikastaroaren deskribapenarekin jarraitzeko, zer lortu nahi izan da, gerturatzea edo hurbilpen bat egitea hezkuntzan egiten den orientazioari, diagnosiari eta esku hartzeari. Saiatu izan naiz gaiak laburra saltzen, izan ere gai hauetako bakoitza konplexua da eta sakona izan daiteke. Bestalde batetik, sarean aurkitu dezakegun gai desberdinen arteko lotura bat edo konexio bat egiten saiatu izan naiz. Eta azken baten zer nolako ikastaroa da? 5 gai dira, 10 praktika eta autoebaluazio bat. Ikasketa emaitzak beraz izango dira, lehenengoa orientazioaren eta hezkuntza orientazioaren funtsezkoak lortzea, bigarrena, diagnosia hezkuntzaren inguruan dauden terminoak, printzipioak eta teknikei buruzko taxonomia nagusiak, horretxek ezagutzea, eta baita deontologia. Hirugarren ikasketa emaitz bat, ikastearen eta ikasteko zailtasunen berri jasotzea, eta horren barruan dauden ikasteko berariazko zailtasunena. Laugarren emaitza, Euskadin, eskoletan, egiten diren ebaluazio psikopedagogikoen zenbait alderdi ezagutzea, eta azkenik hezkuntza orientazioan esku hartzeko erabiltzen diren zenbait eredu ezagutzea, eta baita esku hartu nahian interesgarriak izan daitezkeen webguneak ezagutzea. Egitarauari dagokionez, 5 gaiak diapositiba hontan ikusten dituzue, lehenengoa da hezkuntza orientazioaren sarrera, eta 2., 3. eta 4. gaiak dira diagnosia hezkuntzan, batetik sarrera, bestetik ikasteko zailtasunak, eta hezkuntzan laguntza behar espezifikoak dituzten ikaslei buruz ezagutzak izatea. Eta azkeneko gaia izango litzake esku hartzea hezkuntzan. Bertan ikusten dira ereduak eta zenbait webgune interesgarri. Kronograma ikusi dezakezue diapositiba hontan, eta ikusten duzuenez 6 astetarako ikastaroa prestatu da, eta aste bakoitzean ikusi ditzakezue gaiak eta praktikak. Ikastaroaren helburua eta jarraituko den metodologia zein izango den, batetik, helburuari dagokionez, eskola, familia, komunitatean egiten den orientazioan, diagnosian eta edo esku hartzean erabiltzen diren kontzeptuak, sailkapenak eta baliabideak erakustea, ezagutzea, hori nahi da. Eta metodologiari dagokionez, 5 kapitulu teoriko irakurtzea, hori da egin beharko dena, eta baita 10 praktika, eta jakin zazue praktika bakoitza laguntza gida batekin datorrela, eta azkenik autoebaluaziorako galderak planteatzen dira, erantzun anitzen bidez, eta erantzun horiek ere agertzen dira.
Autoebaluazioari dagokionez, esan bezala erantzun anitzeko galde sorta bat aurkezten da, norberak norbere buruaren ebaluazioa egin ahal izateko, eta asmatu den ala ez jakiteko emaitzak eskaintzen dira. Eta azkenik, niri buruz, hezkuntza, filosofia eta antropologia fakultatean irakaslea naiz, bestalde batetik, orientazioarekin loturiko ikasgaiak erakusten ditut, bai gizarte hezkuntzan eta pedagogian eta irakasleen prestakuntza unibertsitate masterrean, eta ikasgaiak dira diagnosia hezkuntzan, familia orientazioa eta hezkuntza orientazioa, eskola, familia, komunitatea. Eta azkenik, esan koordinatzailea naizela orientazio ibilbidean EHUko irakasleen prestakuntza unibertsitate masterrean, eta azkenik ikerketa lerroak ditut idazketari loturikoak, eta baita familia orientaziorako baliabideen sorkuntzari loturikoak. Eta espero dut interesgarri egitea ikastaro hau, eta entzuteagatik eskerrik asko, ondo izan.